oroa laguneko dela, laguntzen dela, orduan aldatu egingo dugu pixka bat. Ekitaldiak luzeagoa izan behar zen, hasiera batean aurkeztu nahi genizuen pixka bat nondik eta nora hasitzen gure proiektua, zein izan da gure ikerketa egindoa, baina kontratzen gara hori saio guztiak egiten baldin badugu, kanpoan daudenek ez dutela izango aukera eta gure nahi izango ditzake berentzat izatea. Beraz, laburpen bat egingo dugu gure sarreran eta ekitaldiak gutxiago irango du, berduan egingo dugu eta zinematan egiten dutela, garai batan egiten dutela, eta beste sesioa. Orduan, iruditzen bat zuzue, amaitzen denean, bai zuei eta bai mesedez antikatu den guztiei, gaur bi sesio izan ditugu, landore izan dugu. Baina, espero dut gustagarria izatea, bai batzuentzat eta bai besteentzat. Hasi egingo. Deitu zaituztegu San Telmo museora. Kontua da, San Telmo museoakin Iker Folk elkartea, Iker Folkiko batuz ere jantzi arloko arduradunak eta museoak elkarlanean gabiltza baitala sei bat urte. Eta aurten beste ekitaldi batzuen edo beste lan batzuen artean urtaro izeneko programa bat aurrera eraman dugu. Urtaro bakoitzean egin ditugu ekintza batzuk, adibidez, udaberrian Zamaltzenari eskainitakoa, udaran alparbatari eskainitakoa, udazkenean Otsabiko dantzariari eskainitakoa, bertan egin izan ditugu zaldiak, zaldiarrak eta beste belak eta bat. Eta horrengoan, neguko urtaro honetan, pentsatu genuen, denok kalean ikusi ditugu gabonetan eta jendea baserritar jantzita. Eta gure atondu ekimenak aurten 20 urte egiten ditu eta pentsatu genuen, une politia zela, jendeari, alde batetik kanpoko jendeari, proiektua ezagutzen dutuen jendeari adierazteko, eta beste alde batetik ikusten duzuen bezala, hau lagin bat besterik ez da, individualenak lagin bat besterik ez dela, baina guretzat ere ikusteko proiektuetako parteien garela. Atendu proiektu hau Iker Folken proiektu bat da. Iker Folkek ikerketa egin da zukan dagoeneko dela 20 urte, gure jantzi buruzko ikerketa zabala. Eta pentsatzen genuen, publikazioetan eta hitzalditan eta zabaltzean beste batean zabalduan zela. Eta mobiliko dena zela, guk genekien hori praktikan jartzea. Eta praktika izan da, hasiera izan ziren Andoaingo Larramendik eskola pandemioak eta gutxinaka 20 urte hauetan, ikusten duzue hemen gutxi batzuk gaude, baina hauek guztiak dira atonduko partaide. Hau da, atondu ekimena hemen daudenak eta beste asko dira. Hasteko eskerrik asko guztioi eta jakin ezazue denen borondatez antolatutako ekitaldia dela. Eskerrik asko, etorri zareten nahi, eta bai jantzikatu duten guztioi. Eta izan asko dio ez banatzen minutu. Iker Folk argi hasi ginen daia urte asko. Hirurogeita bost urtean hasi ginen. Argi hasi zen 72 urtean eta emaztea Marian sartu hasi ginen 75 urtean. Labarazkenian hasi ginen eta planteamendu izan zen bi urteetik pensantea eta lehenengo aldiz Euskal Herrian bukatu genuen programa bat eta rekuperazioa eta eskuratu politikan tanta gutxiak. Hasi ginen berriz Anolekoakin eta San Lorenzoko espatantzeekin hasi ginen ikasten, pasatu genuen Euskal Herri guztiak. Utzi den duen toki
zertaria zuten, hasi ginen, esaten baterako, Arrako Herriberan, hasi ginen eta oso azkar, hasi ziren bilatzeko bere gauzak eta, ziren dut eta beharreak egin dut. Ordu hori izan zen, errekuperazio egitea eta desagertu baino lehen, zertaz, l'any 36, markatzen zan muga bat, eta 26 urtean baino lehen, dantzak asko egin zuten, baino gero 26 urtean gerra eta 3 urte gerra eta postgerra hain gogorra eta denak, jendea benetan gure herri oso gaizki zegoen, oso gaizki, inor ez zeukan muerik eta kantatzeko, eta nola dantzatzeko. Eta gero beste aldetik da, esate baterako gure familiak izan ziren lehenak, batzeko gauzak eta aitari, eta lintzen zer dantzak, dantza egiten genduin gutxo motel, baino baren duen bai, denbora eta faltarikia. Lanak lanpetutak eta kokoreño, ardia, zaldia, lehorrak, laboranta kanpoan eta deno zelaian, eta altura zeginen bilatzen, eta klaro, deno zen den beste gauzak. Mantenduren duen herrikoi dantzak eta herri jantziak herrikoa da, baina faltatzen zitzen guen indumentario de la sociedad civil, eta hori oso importante da. Zer pasatu zen, gure jantziekin? Ni uste dut eta hori da, gauza gogorra, guretako da dugun da, ikaragarri txarra. Desde la convención, la guerra de la convención, el imperio no ha parado de declararnos guerras buscando acabar con todas las camisetas, acabar con los trajes. Ukatu ziren jantzi utziek. Ordu gara mantendu behar oinaren ibarra batzuk, zaraitzu eta erronkarian eta jantziak izan goritak. Eta gero gurasoek zeukaten memoria, ikitezi dituen, handia zaharrak, jantzi zuten, baina mazkera Maria Madrid eta familia dintzatu agertu, eragin ere, baina claro, jantziak eta hay que sentirse vestidos, no disfrazados. Es el proyecto. Horregatik eta ikusten duguenan errobelia, hemen ikusten dugu Bizkaia, eta euskal jantziak, errokariko jantziak, baina zarauztarrak inoreztu zertituko euskal jantziak batekin, zertituko zabatu, bete disfraz. Claro, se montatu genuen una idea de recuperación de esta parte de cultura tradicional que nos falta. Eta bilatu genuen idea batzuk eta hemen oso nabarmena da, eta esango ezbertzen. Nik ez nahi goratzen, zientez nago da igual, largoi urtean, eta nuen kutsa municipala entzun bere urtenua, urtenua. Ordu, montatu zuten hauek, Vitoria Eugenian, Mendia, opera bat. Eta orteoia, zuzendaria, Antona Estaran eta nio, primero bueno, una escuela de comercio, eta ordu, aspalditik ezagunak eta. Ordu, Paco Ferrer, Vitoria Eugenia zuzendaria, egin zuten más tarde, con la dirección de Cucha. Bueno, a mí proposamen bat egin horret, eta hemen dirección artística, dirección de escena, Juan Antonio Urbens, eta hola, pasan ginen, eta jantzi genuen orfeoia, guztia, persona, gizonak eta andria. Claro, jazan talde bat, zilarri handia. Ordu, eta hemen zaudete, hay un punto de definición del color. Es las mujeres tocado blanco en la cabeza y alpargata blanca,
y los hombres boina negra y alpargata blanca también. Lo que hay entre la cabeza y el pie no importa, ese color no se define ya. No hay que preocuparse por lo que se lleva en medio, es arriba. Ahora nada, bueno, Andrea, yo bueno, mi zona calidad, la actividad siempre lo domina mucho. Tenemos una cartera, baño hori izan zen. Orduan, hemen, en el área atlántica del país, oso interesante da la recuperación que ha hecho Anne de la Torre. Bere izan zen, bere lana, eta hemen justu dugu, eta hori dira guretako postaldia, talde bezala, Interpol eta badira notasuna. Personala, se recomendará. Claro, está una recuperación en el aire, en el vacío. Hay que indagar, hay que ver fotografías antiguas, a las pizarras, en blanco y negro, hay que interpretar el color de esa tela que ya no la tenemos, ver qué tipo de telas pudieran ser, ir a recuperarlas, buscarlas, etc. Pero bueno, en una hora, guztiez, en historionak beroena, eta eskarrik asko kontatik. Pixka bat, lortuz, badakizue Santelmoko urtaro programa honetan, beti Santelmoko erakusketa iraunkorrean dagoen gune bat edo pieza bat hartu dugu oinarri. Eta hain zuzen ere hartu deguna oinarri izan da modernitatearen hasiera. Zergatik, Urrentze, Juan Antonio Urrentzek esan duen bezala, garai honetan hain zuzen ere hasitzelako gure janzkera tradizionala galtzen. Eta orduan ere hasi zen jantzi berri bat, ohitura berri bat sortzen gure erromerietan. Eta hortik etorri zaigu baserritar jantzia, guk denok ezagutu duguna 20. Italian zehar. Atondu programak, atondu ekimenak, bilatzen duena izan da, bilatzen zen gure jantzi nazional izatera iritsitzen jantzi horren beste alternatiba bat. Hau da, egoera desberdinetarako jantziak proposatzea. Orduan, askarranak asko dizuet irudi batzuk pixkat ikusteko amantenak esan dutela, zertan oinarritu beran, ez dira bakarrik, hemen irudia pasatzen zuen, baina ikerketa oso sakona izan da. Eta batez ere, nik aipatu beharrena izan da, galera hasi zen 20. Hitzaldiaren hasieran, eta gero, hor sortu zen kostumbrismoaren eraginez, galera oraindik handiago izan zen, ereduak ez ziren izan geureak, baizik ereduak izan ziren, kanpotarrek sorturikoak, eta horra izan zen, 70ko hamarkada arte, ikertzen hasi zen arte. Baina batez ere galduta zegoena, eta guk hori ekarri nahi dugu, ez dira bakarrik jantziak. Guk horregatik proiektua pertsonengan gauzatu dugu. Ez dira jantziak, baizik da, jantzera bat, eta gainera jantziak eramateko modua. Hau da, hartu behar da gestoa, hartu behar da jitea. Eta hori ez dugu ikusiko inoiz maniki batean edo erakusketa batean. Horretarako pertsonak behar ditugu. Eta horretarako gure gana juruten guztiak bakoitzak batzuek ezkontza jantzia egin zutelako, beste batzuek besterik gabe bestelako jantzia egin zutelako. Baina denoi hau guztiak transmititu egin diegu, eta nik uste dut hori ikusten dela. Jantzia hauek ez dira bakarrik arropak, ez dira bakarrik oialak, baizik dira oialak bereziki josita, bereziki atonduta. Programari atondu jarri genion horregatik. Izan ere, atontzea preparatzen delako, prestatzea delako. Beraz, pasako dizkizuen, hemen ikusiko ez dituzuen gure proiektu batzuk ere, hemen askar batean, Zer den, guk iratzen genuena, gestoa
Hau da, zapiak ondo itxita negoian, buruko zapia jantzita. Jantziak, kolore desberdinetako dira, baina denek zuten tankera beretsua, azterakoa, naizka lanerako izan, bai? Lanerako izan. Beste jantzi bat ere, nik neuk dana eta gero ikusiko duguna ere beste batzunetan izan zen, jantzi beltza. Emakumeok adin batea egitxita edo ezkontza garaian jantzi beltza egiten zuten, eta jantzi beltz horrekin jaten ziren zeremonia askotan horregatik, hainbat egoeratarako ere guk proposatu duguna. Aezkoan jantzi beltz hori tradiziozko jantzi da. Hau pasako dut. Hau da nik esaten duzuena, 20. mendearen hasieran, garai berean, ezkerreko irudian daukagu tradiziozko jartzeko era jantzita dagoen emakumea. Ezkerrean ordea, estanba kostumbrista daukagu. Kostumbrismoa ez zen bakarrik literaturan, ez zen bakarrik eman literaturan, baita argazki izan, ikerketa asko egitzira, hau da, gure ogiturei buruz, baina hauek hartu zuten bi alderdi bezala. Alderdi bat izan zen asmo etnografikoarekin eta nolabait esateko umutarkoarekin, eta beste askotzen kanpotarrak solduen diren edo revival bankeran hartzen zutenak, eta zoritxarrez eskuineko eredua izan zen 20. mendean nagusitu zena. Eta ikusiko duzuen, hau tradiziozko jantzera da. Jantziak desberdinak dira, jantzeko era berdina da. Eta hori da hemen ikusiko duzuena. Hori da gu saiatu berana berreskuratzen. Hori delako gurea, hor dagoelako gure azentua. Hizkuntza batean bezala azentua dagoen bezala, hori da gure jantziaren azentua. Hau ordea, horrelakidearen bitartez, behin hasi ginean pentsatzen dagoetan, amenua jantiko beginean, eta gaude horrekin hasi ginean. Eta bere ara, engaizatu egiten asko gustatu zitaida, eta martzan jarri egiten, lagun berak emandako ereduak edo jarraitu nahian, eta oso asko gustatu zitaida esaten bezala. Gehien bat, guztelorako ingurunean eta nik jartzen ditzara ingurunean jendetza da jartzen. Orduan, gare bateko jantzileak ikusi, aztertu zituztenean, ideia politik egiten dotore goia gustatu denuen, zergatik erabaki nuen betere jartzea dena orokorrien berdintzu jantzita juteko. hemen geratuko dugu, luzeagoa da, baina Lourdesko ama ikastolaren iritzitzen berria, eta bertako andereñoek ere parte hartu nahi zutela eta hotxe egin duten, eta hemen dauzkagu ordezkari Marian eta Maribi. Horretik edo ikusteko. Bi dira, baina ikusten duzue proiektuan 95ean zenbat andereñok parte hartu zuten, eta haiek esan zuten, hasiera batean, kostazitzaile asko jantziak egitea eta asmatzea, baina gero ikusi dutela benetan arrakastatik izan zela. Eta egia da, urretxun ikustu dute, markatu zen dutela zuen pixka, eta ikastolatik. Eskerrik asko. Hautsingo ez omen kronologikoa, baina sartuko ditu dantzataldeak. Egia da, dantzataldeak ordura arte ere Atomu proiektuan hasi baino den ere beti oso inplikatuak egon zirela jantzi kontutan. Baina benetan gudegara hurbildu ziren dantzataldeak izugarrizko kolaborazioa izan dute gero da ere. Hemen dauzkagu adibidez Ahuntzaka dantzataldekoak. Bertan, gainera, 2018an postal batzuk atera egin zuen eta beraiek izan ziren postalaietako protagonista. Bilatu behar zaituzten, lehendabizinezkan gure gaikoak, orduan, Ahuntzakakoak postaletan, aurrera, Ahuntzakakoak. Dantzataldeako prestatu genituen jantziak pixka bat ziren, egoera guztiarako desberdinak prestatu genituen, eta kasu honetan pentsatu gehiago erromeria batean iruzteko jantziak,
eta ikusten duzuen bezala txambra edo eta baita ere gerrontzea edo gortinoa. Hala ere, esan behar da gortinoa barruko arropa gisa erabiltzen zela, baina udaran eta horrelako egoeratan oso erabilia zen. Orduan, kasu honetan ikusten duzue, batzuk alkando erantzurria eta gerrontzeakin, eta beste batzuk txambrarekin doa. Eskerrik asko. Izan zirela, orde kronologikoan lehendabiziko dantzataldea. Gurekaiko, Eri, Nekane eta Idurre. Kasuanetan, esan behar da, artean horreitikan jantziak etxean egiten zituztela. Kasua adibidez, Eriren gaineko zapia dikatidala amonak egin zituen, ezta? Hitze bat egin zituen ondore inguruan dalkantxe bat guztiak. Proiektua ulertu egin behar zen, eta batzuek ulertu zuten eta egoki egin zituzten jantziak kasu honetan bezala. Gertatu zen atzen beste kasu batzuetan ez zela hain ondo ulertu normala. Etorri diren Kriskitin dantzataldeko baten bat etorri da. Kriskitin dantzatalekoak ere eskatu ziguten jantziak, eta gaina gurekin kolaboratu zuten Durandon egin genuen desfilea. Kezka dantzataldea. Eibarko kezka dantzataldeak ere jantziak egin zituen gurekin, eta gainera gure laguntzaile, kolaboratzaile eta emakume baten jartzera edo nola hartu behar den jantzita, nola hartu behar den egin dute andoikoek, baina hemen erakutsiko dute gauza bat jende askok galdetzen diguna, eta gerrikoa nola jantzen da. Hemen Iker eta Eki. Hau da, nik esaten dudana, hau da berreskuratu behar denuna, gestoa. Askotan, gazte asko esaten digute, badi gogatzen gure amamak nola jartzen zuen zapia, eta nola egiten zuen, zer egiten zuen. Gauza horiek dira bildu behar dituguna, eta zuetako asko zidazki izango duzue artean baten bat, jaso, gaudeko natan. Eskerrik asko. Inguruan, Astigarragako dantzataldea gure proiektuan ere esaten genuen askotan jantzia egiteko jarri behar da garaiko mentalitatearekin, eta ia esan dezagun atzo arte arropa biziklatu dituzten, baita erreginek ere biziklatzen zituzten bere arropa. Askotan nola egingo dut txaketa bat, bagian amonaren txaketa hor dagoen Igone, altzela izan ditzela, amona, gero galdetuko dituztenen artean, biziklatu dutzu. Haiek, maitira batzuk biziklatu zituzten, eta nagore kankana dantzatuko ditzu edo, begira maitire batzuekin, zen azpiko gona ederrak egin zituzten leku honatarek. Beraz eta oso urrutira joan behar. Eskerrik asko. Eta aizkitarte anaiarre bat. Segurako dantzazorteko txapelketan, 1985 izan zela, azalduzian, horrelaxe jantzi berberekin. Bere gurasoak, Agusti Orgiozola eta Jose Ramon Aizkitartek gugan hartu zuten. Eta, esan ziguten,
ia diseinatuko genien jantzi bat ateratzeko, txarreketan. Hala egin zuten, bere ama Agustio Odriozola jostun bikainak, batez ere galdetu dira, zenbat metro egiten dituzte, hain egiten zuten leku batarrek maitideekin, baina Agustik egiten zion puntila bat lantxillo, 4 metro eta piko. Beraz, hor badago lana, eta gainera lan hori ere oso preziatua da, eta lan lasai hori ere preziatzen da eta gero ikusten da emaitza. Gugarako zuten eta lehendabizi aterazirenean izan zen, zertan egin da hauek, alpargata zuriak eta galtzerri zuten. Bueno, ordutik hauek ateraziren, bikotea ateratzen, eta ordutik aurrera alpargata zuriak eta galtzerri beltzak denon hanketan ikusten ditugu, ezta? Bueno, zuekin aizikatzea nahi horrela. Baina beren amak Agustio Odriozola atutitu mesedez. Hemen dauzkatzue argazkitan ikusgai ere. Bueno, eskerrik asko eta gure antzindarietako batzuek izan gainera. Eskerrik asko. Lehen esan bezala batzuek neguko jantziak eta udako jantziak, beraz, neguan daudenez, edabizki, neguko jantzia darabatzenak gehienei granatea gustatzen zaie. Txarra granatea asko dago ordu, aurrera neguko jantziekin zaudeten emakumeak. Eta gaur bezala ondo egiten duela hemen. Beraz, gure proposamenean atera genituen argilez egitako jankatxoak edo diseinu desberdinekin eta oial desberdinekin eta baita ere mantuak. Izan ere, gure aurrekoek ez zuten berokirik eramaten, baizik eta gona baten gainean beste gona bat, eta gona horren gainean beste gona bat, mantal ederrak, edadura ondia zukatenak, eta lepoan mantuak, mantak, edo lepoko zatian. Beraz, hemen datortzuen edurina. Bale, esan bezala, batzuek txandrak, besteak borontza eta buzak, lepoan zatia, buruko zati txiria, eta bertxeren kasuan, esan zuen, nik jantziek nire aurrekoen horreitzapenez, eta nik jantzi beltza egin nahi dut, baren esan dizudan bezala, emakumeak jantzi beltza ere, erabiltzen zuten adin batetik aurrera, egoera sozial eskondutak zirenetik aurrera, eta horten zuen buruko beltza egin. Eskerrik asko, Rapatutako bezala, Iñaki, Patxi, Aitor, eta... Gizonezkoak aipatu, badaukagu da bi hiru buxa jantzita, baina badira beste eredu bat, Iñaki daramana, artegiroan, bazen txaketa bat, elastikoa bere ikusten ziotena. Eta berak daukanan tankeran, bi kolore kombinatu eta marrauzkiak eginez, inguruetan adornoak edo orgituak zituena. Gero, elastiko horretatik, etorri zen 20. mendean gugoren esatzen duen kaikua. Baina bizango litzateke kaikuaren oinarria edo. Eta Patxiren kasuan, Patxik jantzia erabili zuen ezkortzeko. Eta berak darama sorbaldan jarrita, aurrean ikusi dugun ereduen bat bezala ezta, sorbaldan jarrita jaka ere, orain ondoren txaketa
bezala izendatuko genukena, oso erabildu dut. Eskerrik asko, bizton gutxi baina ona. Hemen ere hau izan zen akontuk ateratzen beste postal bat, eta postal honetan irumea gertzen dizkigu, bat ez zen hori, baina beste biak, 88an ateratako argazkia da, beraz, beste biak pertsoa izan dute, ordutik ona, eta handitu egiten dizkigu, beraz, Margin eta Ane, aurrera duzule. Elastikoa, izenekoa, txaketa edo elastikoa oso zabaldua egoten 19. mende bukaeran eta 20. hasieran, eta esan daiteke ia gaur arte, erabilia izan zela. Kontxi arregik egiteko jantzi edo elastiko edara. Eskerrik asko. Erik, Ainhoa, Beñat, Garazi, Ainhoak eta Garazi udako jantzia daramate, eta Erikek patxinen tankeran, jaka sorbaldan jarrita. Beñatek daukan eredua guk ere berreskuratu egin dugu, hau izan zelako 20. mendean sortutzen aukera gabitzen da. Hau da, praka milamarra eta arrantzaren txamarratik eratorritako guk legeitiara ditzen dioguna eta bizkaikoek bizkaitarrek feitua ditzen dioguna. Beraz, eskatarako guk gure proposamenean ere jartzen duguna. Horregatik jarri dugu lepotik ere koloredun zapia. Hau da, benetan eskatan eraman beharko litzatekena gure proposamenean. Orduan da, eskerrik asko. Gure proiektuan denak hasi egiteko, baina horretik ere badituko batzuk eta gainera hor egon dira aguantatzen arroio guztia horrela, mesedez, atera zaituzte. Mikel, Ainhoa eta laguntzaile Itxaso. Egitaldia bukatzeko, pentsatzazue jantzi hauetan zenbat poskura, hilban, buru hauste, berriro askatze, zuzentze eta abar dauden. Zuekin gure postuna. Laura, Carmen,